Kaixo, venga, bagoaz buruketa hau ebastera. Esaten du, posible alda hau betetzen duten bi gertaera egotea, haren probabilitatea 0,6 izatea, beren probabilitatea 0,8 eta haren aurkakoa bilberen aurkakoa 0,7. Bueno, hasiko gara hementik, bale? Orduan, begira, De Morganen legeak ezagutzen ditugunez, badakigu haren aurkakoa bilberen aurkakoa eta A ebaki beren aurkakoa gauza bera dela. Honek biak berdinak dira. Honek biak berdinak badira, bere probabilitateak ere berdinak izan beharko lirateke. Bale? Orduan jartzen dugu horrela, euren probabilitateak berdinak direla. Eta begira, honen probabilitatea buruketak ematen digu 0,7 izango litzateke, orduan honena ere bai 0,7 izan behar du. Bai? Orduan jarriko dugu. A ebaki beren aurkakoaren probabilitatea berdin 0,7. Eta badakigu ere bai, A ebaki beren aurkakoaren probabilitatea izan behar dela batken A ebaki beren probabilitatea. Bai? Hau badakigu, zergaitik, honek biak, bai? Kontrako edo aurkako gertaerak direlako, orduan horrela kalkulatu daikegu euren probabilitateak. Orduan hemendik ondorioztatu dezakegu, batken A ebaki beren probabilitatea izan behar dela 0,7. Ebazten dugu hemendik A ebaki beren probabilitatea, eta ikusten duzuen bezala, geratzen zaigu batken 0,7 berdin A ebaki beren probabilitatea, beraz, A ebaki B izango litzateke 0,3. Bai? Orain bagoaz, bilduraren probabilitatea kalkulatzera. Vale? Kalkulatuko dugu A bilberen probabilitatea. Eta zergaitik, orain ikusiko duzu zergaitik, pazientzia pixka bat. Bilduraren probabilitatea kalkulatzeko erabiliko dugun formula izango da Aren probabilitatea gehi beren probabilitatea ken A ebaki beren probabilitatea. Hau da, bateragarriak direnean erabiltzen dugun formula. Eta nik hemen badakit bateragarriak direla, ze begira hemen, ebaketaren probabilitatea ez du eman 0. Vale? 0 emango balu, orduan, pentsatuko genduan batera ezinak direla. Batera ezinak. Vale? Baina desberdin 0 ematen badu, orduan bateragarriak dira. Bateragarriak. Vale? Desberdin 0 ematen duenean, ebaketaren probabilitatea ez danean 0, esan gure dau, ebaketa existitzen dela eta badagoela probabilitate bat ebaketa lortzeko. Vale? Orduan, desberdin 0 denez, hemen kasu honetan, 0,3 eman du, bateragarriak direla dakigu, beraz, erabili behar dugu bilduraren formula luzea, ezta? Hau da, azkenengo elementu hau sartu behar dugu formulan. Orduan, ordezkatzen ditut balioak, haren probabilitatea da 0,6, beren probabilitatea 0,8 eta ebaketaren probabilitatea 0,3. Begira, hau ematen du 0,6 gehi 0,8 1,4, ken 0,3 1,1. Orduan, hemen demostratzen ari gara, hau ezin dala gertatu. Ezin da gertatu. Ez da posible, ezin da gertatu. Ez da posible. Zergaitik. Ze probabilitatea ze balioen artean aurkitu behar da beti. 0 eta 1 balioen artean. Eta hemen zenbateko probabilitatea lortu dugu bildurarako. 1,1ekoa. Hau ez da posible, ez deko inolako zentsurik. Orduan, zer gertatzen da, baldintza hauek baditugu, zentzugabekeri honetara helduko garenez, erantzuna izan behar da, ez dala posible, ezin dala gertatu bi gertaera egotea, A eta B gertaera egotea, baldintza hauek betetzen dituztenak. Eta listo.